Hiltzearen ideiaren inguruko burutazio, pentsamendu eta batez ere galderekin osatutako albon ilustratu bat da. Araiz mesantzak eta biok ondu duguna. Badaude gai baten inguruan bildutako galdera sortak, izan unibersuaren eta zeruaren ingurukoak, naturari lotutakoak, badaude kaligramak, itzen bidezko irudiak, badaude poemak, badaude dialogo laburrak, protagonista nagusi bat eta bere panpina dira liburuaren ahotsa osatzen dutenak. Batzuetan panpina protagonistaren ordezkoa da, ispilua da, laguna da, alterregoa da, eta solasaldi isil horren bitartez pentsaezina eta iristezina dirudien errealitate batera inguratzen dira.